Tira, esan dizuegu hasieran izango genuela lako gaur, gertaera bitxi baten berri, eta hori izango da, larun batean, ekainaren 13an, 7. Euskal Herriko beatbox txapelketa egingo dela. Hori sudupen izango da, sudupe Guainesen baitako auzoan, naiz eta, herriz ere izan baduen. Eta, honen guztiaren arduradun, ez dakit nola neko duen aurkezten, nik Boris Bringas bezala aurkeztuko dut, naiz eta Oro Drez bezala ere ibiltzen den batean eta bestean. Boris, eguerdion zer moduz? Eguerdion. Bueno, ondo? Ondo, bai. Ondo. Ez dakidana da, urduritasunik baduzuen dagoeneko, edo dagoeneko eginda zaudeten gauza hauetara. Jo, egia zan, nik ez dakit zergatik, baina Euskal Herriko txapelketa urduritasun espeziala ematen dit beti, eta beti nau pizkat tensoago. Ezakit zergatik. Importantea delako niretzat, uste dut. Claro. Oso importantea da, oso espeziala da. Orduan, pizkat urdurik, baina guztia dau prest, orduan. Begita. Bueno, hau kontua da, nola ere, aspalditik badabilen zerbait badela, beatboxarena, baina, ez dakit, oraindik ere ikusten dugu akaso orokorrean zerbait xelebre bezala, ez? Ez gaude hain ohituta beatbox txapelketa bat, eta akaso, ez, oilarran guduak esaten den hau da, barrak eta horrelakoak gehiago gaude ohituta hip-hop munduan eta, beatboxarena arte bat badela, ze hori, ez dago zalantzarik, zailtasun handia duen gauza bat delako, baina oraindik akaso xelebre bezala ikusten dugu orokorrean? Bai, badau, nola, beatboxa naiz eta jente pillo ezagut orain, eta, Grisonen gatik, edo horrelako figuren gatik, edo Michael Winslow esaten badugu jendeak ezagutzen du, edo horrelako gauzen gatik beatboxa ezagutu izan arren, oraindik oso nitxo txikitxoa gara, eta jende gehienak beatboxa ezagutzen du, baina ez du inoiz beatboxa zuzenean ikusi. Claro. Orduan, inpaktu hori oraindik... Ara, hor konexioarekin zerbait izan dugu, Boris, une batetik bestera nik uste dut itzuliko dela, ea zer gertatzen den. Ze, batzuetan gertatzen dira horrelakoak ere, Nilsekin ari ginen. Esan dugun moduan, begira zuzeneko gauzak horrelakoak izaten dira, eta betetik bestera etorriko zaigu berriz ere Boris, Oro Drez, teknologiak batzuetan izaten dituelako bere kontuak ere, eta ordenagailoa berrea bilarazten ari omen da hortaz, lasai. Bitartean, beatboxaren kontuan, hemen, begira, etorri da. Eta ez, etorri da, joan da. Pritxia entzungo dugu, hau ere izango delako hortik. Beatboxa lehen entzun dugun batera da. Eta hau beatbox akaso puruagoa edo, ez? Dela esan dezakegu. Play you some music. Ez dakit hau berak dira bueltatu denez, galdetiko dio, Boris, kaixo berriz ere. Ez dakit ezagutu ote duzun norden. Hau da, Pritxia. Vale. Hau da, begira, zer den belarria. Hau da, beatboxa egiten ere, elkar ezagutzen duzuela, ez da? Bai, azkenean, ez dakit, nik musikan, beatboxan badaramat 7-8 urte, eta beatboxa badu berezitasun bat dena guztiok, naiz eta guztiok gauza bera egin, guztiok ezberdinak arela. Ados. Orduan, mai batera llegatzen zarenean badituzu gauzatxoak bereziak direla. Ados.
eta ezin duzunak imitatu. Naiz eta gauza batzuk bai egin aldituzu edo kopiatu aldituzu, gehienetan nabaritzen da nor den originala, nor ez den, eta ze gauza egiten dituen jende, goi mailako jendeak, gauza bitxiak edo bereziak egiten ditu, eta naiz eta freestyle bat egin edo horrelako zerbait egin badakizu nor den gehienetan. Ados. Bueno, jarri ditugu Nils eta Pritxia, aurten izango direlako epaimaikide. Bai, izugarrizko epaimaia daukagu aurten, eta gauzarik niretzat ez bitxiena baizik, eta importanteena hemen da, ze naiz eta txapelketa, Euskal Herriko txapelketa izan, bai. Erakustaldiak ditugunez, goi mailako beatboxa ikusi dezakezula, eta aurten 3 modu ezberdinetan, bat Loop Stationarekin, bai. bestea bakarka, Pritxarekin, eta berak baita ere nahazten du musikarekin eta horrelakoekin, eta beste bat, ez dena inbeste ikusten da bikoteka. Orduan, bikoteka baditugu bikote bat dena munduko txapelduna. Orduan, ez dugu bakarrik ikusiko gehienetan ikusten dena, beatboxer bakar bat, beatboxa egiten, horrelakoak egiten, baizik eta 3 modu ezberdin beatboxa egiteko, edo performance bat egiteko, edo show bat egiteko. Begira. Eta nola lortzen da, esan edot? Zuek nola lortzen duzu hauekin harremanetan jartzea? Esan edot, kara, mazazpi urte zoazelako, pentsatzen dut hortik ere etorriko dela, ez? Baina nola sortzen da, nola saretzen da guztia? Sareetatik, internet bidez? Bai, a ber, eske pizkat depende. Depende, bakoitzaren historioa mundu bat da, baina gehienek interneten bidez hasi ginen. Osea, ez dago, badaude eskola batzuk munduan, baina uste dut Londresen bazegoela bat, eta beste estatu batuetan badagoela beste bat, baina oso leku txikiak dira, orduan beatboxer gehienek interneten bidez hasi gara edo ikasten, edo beste beatboxer berriak ezagutzen, eta lehen erabiltzen genuen Skype, edo TeamSpeak, edo Ventrilo, edo horrelakoak, orain Discord erabiltzen dugu, harremanetan jartzeko, online txapelketak egiteko, erakusteko bata besteari zer egiten duen, eta nola egiten dituen errutinak, edo erritmoak, eta gauzarik nagusiena izan dira beatbox tutorialak. Beatbox tutorialen bidez, iaia guztiok ikasi ditugu soinu berriak, erritmo berriak, errutina berriak, eta ezagutu gara elkar, eta gero horrekin jartzen gara harremanetan, eta ezagutzen gara txapelketetan, edo eventuetan, edo horrelakotan. Bestela, zuen egiteko modua zer da? Pixka bat, esango dugu, saretako dugu sortzaileen parekoa izan daiteke? Zuek grabatzen zeratenean eta pixkat youtuber itxura hori izaten duzu, gisa horretara aritzen zarete, edo nola plazaratzen duzu musika zen, nik esaterako, ez dakit, beatbox diskorik existitzen ote den. Bai, badaude diskak, baina pizkat arraroa da. Puntua da, badau arazo bat beatboxean. Bueno, edo niretzat arazo bat dena. Bai. Ze iaia, beatbox guztia sortzen da txapelketetarako. Parte kompetitiborako. Eta adibidez, joaten bazara munduko txapelketa batean, solo kategorian, edo bakarkako kategorian, erabiltzen duzun materiala dira gutxi gora bera 15 minutu, 12 minutu. Eta orduan pertsona batek ematen du urte oso bat, top kalitateko 15 minutu egiteko. Orduan, zer egiten da hemen? Orain profesionalizatu diren beatboxerrak egiten dutena da, errutina horiek pizka bat luzatu edo pizka bat moldatu, eta single bezala ateratzen dute YouTubeen eta horrelakoak egiten dute. Orduan, beraien musika horrela ikusi dezakezu. Baina gero badaude beste pertsonak, coverrak edo horrelakoak egiten dituztenak, edo materiala egiten dutenak, badaude ere blogerrak, orduan baditugu perfil asko, nire adibidez edukatiboa da gehien bat. Nik tailerrak eta horrelakoak ematen ditut pilo bat, baina adibidez Nils egiten ari duena da txapelketetarako errutinak prestatu, edo bera entorno kompetitiboan dagoelako oraindik, eta bera prestatzen du guztia, eta gero singleak ateratzen ditu, bideoak, bideoklipak, baina badau pizka bat kondizionatuta, zebera track izugarria izan aldu, baina ezin du erakutsi, bestela txapelketa baino lehenago jendea beraien
kontra joango den pertsonak badakite zer egingo duten, orduan, pizkat kristo da. Ez da, garai bateko trikitilariak bezala. Trikitilariak ere piezak eskutatu egintzen zituzten beste trikitilari bat zegoen bakoitzean, ez? Hori da, gauza bera gertatzen da. Ez, hemen sekretuan mantentzea da, gauzik garrantzitsuena, urtean, ez? Urte horretan behintzat, ez? Begira. Gauza bat gertatuko da Euskal Herriko txapelketan, ze justo Nils pasaren urtean parte hartu zuen munduko txapelketan, Loop Station kategorian. Aurten berriro parte hartuko du, baina hau irailean gertatuko da. Orduan berak erabiliko du Euskal Herriko txapelketa frogatzeko bere materiala eta jendea ikusi ahal izango du, baina guk ez dugu igoko jendea ez jakiteko zer gertatzen den. Zergatik, ez duelako parte hartzen beste inork txapelketa horretara joango den. Orduan, horrelako egoera gertatzen dira ere, bitxiak dira, baina pizkat espezialak dira ere, ze ikusi dituzu gauzak ez direnak ikusiko ez dakitzen bat denboran. Claro. Berezia. Berezia esperia. Euskal Herrian, zenbat beatboxer zabiltzate gutxi gora bera? Profesionalki egiten, ni naiz beatboxer bakarra uste dut. Ados. Baina lehiatzen, txapelketetan parte hartzen eta horrelakoak, txapelketa honetara datozte 16 pertsona bakarrik. Bakarrik. Bai. Bakarrik, errez esaten da. Guk nahiko genuke 200 edo 300 pertsona, baina, bueno. Baina parte hartu dut ez dakit 50 pertsona gutxi gora bera, urte hauetan, eta badau jende asko beatboxa egiten dutena, baina ez direnak ez profesionalak, ez dute kompetiziora sartu nahi, edo horrelakoak. Baina nik kontatuko nuke adibidez gutxi gora bera 50 pertsona. 50 pertsona badira batzuk, Eta orokorrean lurraldeka non mugitzen da gehien? Mailarik handiena duen pertsona Nafarrokoa da. Begira, Nafarroa. Baina Bizkaian badaude hiru txapeldun, ni naiz bat, bestea da deitzen da Rufo eta bestea Mufasa, Euskal Herriko txapelketak irabazi ditugunak. Bai. Baina gero Donostin badugu beatboxer bat txapeldun ordea izan zen Euskal Herrian, eta Espainian oso maiona eman zuena, orain dela urte asko. Bueno, badugu jende pilo bat Euskadin, eta Frantziako aldean baditugu beatboxerrak, baina gehienek ez dute txapelketetan parte hartzen, edo badaude konektatuta gehiago Frantziako komunitatera. Hau da, Ipar Euskal Herrikoak ez direla ona gerturatzen, baizik eta joten direla beste bai, gerturatzen dira txapelketa batzutara, baina oso arraroa da beraientzat. Ados. Bueno, horre badagoela hor mugimendu bat. Zega, da hori, askotan ez jakintasuna, gehienok duguna, eta horregatik horrelako ere batok eman martzaile. Esan dugu bezala, sudupen izango da, txapelketa, eta esan diazu, etxera itzultzen dela nolabait ere, hau da, han hasi zela guztia, ez da? Bai, orain dela 14 urte hasi ginenan, egin genuen txapelketa frontoian, izan zen, han banegoen urduri, bai. Izugarrizkoa antolatu genuen, oso espeziala zen guretzat, ez zen inoiz onelako txapelketarik egin, ez egoen ez da Madrilen, Katalunian, Valentzian dauden orain dituzten lekuak txapelketa indartsuekin ez zeuden ezer egiten, lehenengo txapelketa importantea zen kentzen estatuko txapelketa, orduan gauza oso importantea izan zen, nik orain Zaian bizi naiz, baina Sodupeko jendearekin oso harremanan ona neukan, proposamena egin genuen, esan zuten baietz, eta antolatu genuen, eta oso espeziala izan zen guretzat. Gero, zer izan da, ibiltaria izan da normalean, batetik bestera mugitu zarete txapelketan? Bai, txapelketa guztiak egin ditugu Bizkaian, hori egia da. Baina bai, mugitu ditugu, lan egin genuen Loraldia Festivalarekin, egin genituen Getxon ere, Bilbon egin ditugu, egin ditugu leku ezberdinetan, eta Sodupera bueltatzera guretzat oso espeziala da bai. Eta galdatu behar dizut, zer nolako harremana duzue, atzetik hip-hop bat jarri dut, Mesiele Krepe jarri dut, zer harreman duzue beatboxerrek eta hip-hop kulturak, zer harreman du? Beatboxari deitzen zaio 5. elementua.
Zergatik, hau jaio zen, orain dela 50 urte gutxi gora bera, Estatu Batuetan, Bronxen, New Yorken, eta diru falta zegoenez, nik beti esaten dut 2 edo 3 zor egon zirela, eta hasi zirenak erritmoak egiten beraien gorputzekin, musika egiteko eta dantzatzeko. Eta horregatik deitu zitzaion 5. elementua, hip-hoparen 5. elementua. Nik adibidez, hip-hop elkarteko jendearekin oso harreman ona daukat gehienetan. Hau, txapelketa sartzen da festival edo evento baten barnean deitzen dena Urban Gugaz, etan baditugu tailer pilo bat, eta tailer urbanoak. Ez bakarrik hip-hopa, ze parkurra daukagu, eta hori ez da hip-hop barnean, baina baditugu, ordan badago oso konektatuta, baina egia da, beatboxerrek sentitzen dugula pizka bat baztertuta gaudela. Orduan, hip-hop eventuetan, baduzu rapa, baduzu breakdantza, baduzu DJ bat, baduzu grafiti bat, edo badituzu grafiteroak, baina beatboxa... Aztu egiten dira pizka bat beatboxa. Bai, pizka bat, baina bai, gara hip-hoparen oso parte importantia eta garrantzitsua, gu gabe ezin zutelako musika edo dantzaekin. Begira. Hortik sortzen delako, esan duzu bezala, ez? Beharrak sortutako gauzetako bat, hala ere, 17 urtean, zuk zure burua, ez? Nola ikusi duzu evoluzionatzen? Movida bat izan da. Osea, nik hasi nitzenean beatboxa egiten, ikusi nuen telebistan, pertsona bat beatboxa egiten, esan nuen, beatbox tutorial bilatzen badut zer agertuko zait, ikusi nituen 5-6 tutorial, eta momentu batean norbaitek deitu zidan zerbait egiteko, eta show bat egiteko, egin nuen show bat nire ikastolan, gero hasi nintzen showak eta tailerrak ematen jendeari beatboxa erakusteko, hasi nintzen gauzak sortzen sareetan, eta nirekin batera ikusi nuen evoluzio bat, hasi nintzen jendea ikusten, kanpoko jendea, atzerritarrak, jendea ekartzen ona, hasi nintzen joaten beste lekutara, eta izugarria bilakatu da. Osea, denborarekin, ikusten badut, 2005an izan zen munduko lehenengo txapelketa. Eta orain ikusita, ez du ez da zentzurik ere. Orain musika sortzen da. Lehen, erritmoak egiten zira, gauzatxoak egiten ziren, baina orain jarri aldizut beatbox abestiak, jarri aldituzunak, ez dakit, diskoteka batean, eta jendea ez da konturatuko ere, beatboxa dela. Hori sortu ezakegu, eta showak sortzen dira, badau akapela artistak izugarrizkoak direnak bakarrik beatboxa egiten, oso famatuak, badau jendeak karrera oso onak egiten bakarrik beatboxarekin, orduan, ez dakit, izugarria izan da aldaketa. Eta askotan, nik uste dut, bizitzan denok saiatu garela noizbait, beatboxa egiten, edo beatboxeko elementu oinarrizkoren bat edo beste egiten. Edo norentzako da beatboxa? Bai, haua badaukazu, egin dezakezu. Orduan, edo nork egin dezake. Gauza da, nik adibidez, institutoan egiten nuen pilo bat. Orduan, praktikarekin, edo zer gauza ondo egin dezakezu, edo nahiko ondo. Ez duzu musika background bat izan behar, nik adibidez, orain ezin dut partitura bat irakurri, baina ulertzen dut nola funtzionatzen duen musika, zer diren dinamikak, nola funtzionatzen duten erritmoak, ze motatako erritmoak egin aldiren, nola sortu zerbait, nola estrukturatu, eta guzti. Orduan, ez duzu oinarri bat izan behar, ez duzu talentu berezirik izan behar, denbora izan behar duzu eta praktikatu behar duzu. Horrekin, nahiko. Da ez dela, tailerretara joan, tutorialak begiratu, horretarako sortzen dituzuela, ez? Eta, nola ez, hilaren 13 honetan, sudupera gerturatu, iluntzeko 9:00 hasiko da oker espaldimanez eta sarrera librearekin? Hori da, kalean izango da, orduan, edo nork etorri dezake, doainik eta ikusi dezake izugarrizko espektakula da. Eta orodorez ikusiko dugu? Nik tailer bat emango dut arratsaldeko 5:00, orduan norbaitek hasi nahi badu beatboxa ikasten edo puntu errazagotik etorri alda tailerrera, baina nik bakarrik sari bat emango dut, irabazleen saria eramango diet, eta listo. Hori da nire lana. Aurten hori da zure lana, gozatzea, ez? Eta gainerako ere gozaraztea. Aizu, Boris Bringas, Orodorez, mila esker gurekin izatearren, eta ondo joan dadila.
Eskerrik asko. Dena bukatzeko gogoa emate honek batzutan, baino barkatu joan, ala tokatuan. Zein da ba number one, zein da ba laba daukan hauan. Estilo padauan, erdilo daunak baki zer dauken. Esnatzeko dauzkela oraindik beste bilauden. Hartuko jate retiroa baino ez aurten. Bitarten, hilarten, erresnijo arditarten. Batzutan musak bisitan datozkit gauen. Ez alda ikusten errimak zenbat maien hauen. Esku baten txauen, eta besten Mosku lotuta naukaten, katek ezin moztu. Ispilu bat naiz ni, oiez inoiz aztu. Ta islada zuzea, borke paren naukazu. Hor daukezu arantzazu, bilatu idolokan. Hemengo mamu kuadrilla jartzen hau nikolokan. Total hemen digutxia denak beti kolotan. Meanwhile, take a ride, on majonderiko loka. Es un canuto, es mi mierda la que te coloca. Depresio bat eta resaka dauzketate joka. Ustutako pat, alare topa, txoka. Espait nikiten zeinek salbatuko. Iraokan ere buru jaina zaio. Enitzelako zaieoteko jaio. Zutzako elurran ikonenkea naio. Sartu naizuna baino sartu zipaio. Aio, c'est la vie. Avant de partir en exil, je deviens de maki, mon ami. Kondaira batan botoko mari. Egitazko gizon bat arakamatar Jose Mari. 1, 2, 3 Monsieur le crepinati rap style. You come to Amsterdam hemen barrun. Jakin ere referente politikoa dala garbine biurrun. To the boom, to the bap, to the boom, boom, bap. Aurrena erein ta gero dato zuztak. Talare batzutan goxokok die basoko masustak. Hartu batzuk baino gainotze kontzako ustak. Zeko lakin pegatzeien epuskak. Nola gelditu noa dijoan ez dakiten obus bat. Zein da bil eskuska, alfombra honen gainenan kutsik. Hogeita maika eskutik ez da o musik. Segi garbantzu kontatzen, you don't mind the music. Zenbaki ederrak baino abesti txusik. Naio menditxezu fanak nik dauzketen zurek. Marino lejarreta eltzan Alex Tulea. Ekipit ole eskulen, enitzen sarra eskolan. Galtzen itzenen unen, marihuana eta alkola. Ta baindiken aikola, ta igual etzaizua jola. Baino beintzaten naizun puto eskirola izola. Tolosako elkarte baten izena da gure kaiola. Zure talden arrakastan izena da paiola. Zure managerra dauketu haindik babadaiola. Babaitak izein behar dan bai baino ez dakinola. Enun ikasi kastolan, baino iteikut mila eskulan. Ikasi nitunak kalen eta terrasen txabolan. Bakoitza beko bazulon, bakoitza bebolan. Inere estilo txulon, zuputetxeko kolan. Inorez da galtzaile bere pelikulan. Pipie jota dare zulok egituran. Danak itxitura mata besten aldamenen. Etxaiez nastea herrikirola da hemen. Politiak hauzke posturak baino sakea motel. Kaletikan entzutete maiok motel. Ikasiet pasekiten aurreneko token. Ta dejadaiko benak erreboten. Fada fakas. Je m'appelle Monsieur le Crêpe. Fada fakas. Je m'appelle Monsieur le Crêpe.